momentuan ekimen hau aurkeztu genuenean, hau da, aurrek urteko irailean argi eta garbi izan genuen, nolabait Getxoko udala aitzindaria izango zela, hain zuzen ere udal politiketan horrelako ekimen bat aurrera bultzatzen. Eta zaten genuen kontzientzan ginelako, nolabait gure eskumenen barruan ez dagoen esparru batetan sartzen ginelako, hain zuzen ere enpleguaren sustapen politika horiek, sustapen aktiboen politika horiek Jaurlaritzaren eskutan dago. Eta hala ere, erabaki hartu genuen aurrera pauso hau emateko. Zer dela eta kontzienteak ginelako herrian gure auzokideak bizitzen ari diren egoera zaila honi aurrera egin behar geniola. Hau da, langabezian dauden gure auzokideei erantzun bat eman behar geniola, eta beraz, gure esparrutik kanpo dagoen ekimen bat martxan jartzean erabaki genuen argi eta garbi. Gero Jaurlaritza ere etorri da horrelako ekimenak bultzatzen, baina guk aintzindariak izan ginen, lehenengo instituzioa izan ginen horrelako diru-laguntza bat zabaltzeko momentuan, eta alde horretatik, gure aldetik harro gaudela esan behar dugu, argi eta garbi. Gero Jaurlaritza etorri da atzetik, eta nik uste dut ondo dagoela baita ere. Baina ez bakarrik hori, aurreko urtean eta aurten ere, eta kontzienteak izan da, ze egoera zailan bizi garen ekonomikoki, bai Euskal Herrian eta bai Getxon, habilitatu genuen plan berezi bat. Hain zuzen ere, sustapen ekonomikoa bultzatzeko plan berezi bat, aurten plan berezi hori €1.000.000 euroko inportea dauka, eta aurten ere potentea izan zen, eta plan berezi honekin nolabait Getxolanen bitartez bultzatzen ditugun politikak indartu egiten ditugu, eta ez bakarrik hori, hainbat ekimen martxan jarriko ditugu eta jarri ditugu merkataritzari laguntza emateko, eta ez bakarrik hori, nolabait sustapen ekonomikoari erantzun egoki bat emateko, eta diru laguntza lerro hau horren adierazpen garbi bat da, eta adibide bat, ezta? Aurreko urtean, €300.000 jarri genituen mahai gainean diru laguntza honi aurre egiteko. Orain aurkeztu dugun bezala, inporte hau agortu egin da, eta hori berri on bat da. Eta jarraituko dugu azken batean sustapen ekonomikoaren alde lan egiten, nik alde horretatik gogoratu nahiko nuke gure legealdi planean, 2007an aurkeztuako gure legealdi planean ere eta garbi zehazten genula sustapen ekonomikoa izango zela legealdi honetako esparru oso importante bat, politika oso importante bat, eta zorionez ikusita lehenengo momentutik argi geneukala nondik joan behar ginela esparru honetan, gero krisia etorri da, eta zorionez aurretik geunden lan egiten egoera honi aurre egiteko. Zer nahi dugu azken batean? Denok dakigu Getxo nolabait bizikalitate oso ona bat daukala, eta bizitzeko herri oso erosoa eta ona dela, baina nahi dugu ere Getxon lan egiteko aukera zabaltzea, Getxon lan postuak sortaraztea, eta azken batean aberastasuna sortaraztea. Eta gure konpromiso garbi eta sendoa horren alde dago, eta gure konpromisoa ez da bakarrik nolabait intentzio adierazpen batetan geratzen, baizik eta proposamen zehatzetan nabaritzen da, ezta? Hor daukagu, adibidez, Bizkaitik zentro teknologikoaren ekimen hori martxan dagoela, obran dagoela, Bakedelzu batzartzaile horretan, Aldundiak eta udalaren arteko hitzarmen horren emaitza moduan, hor daukagu ere antzineko edo aurreko aretako merkatuan eraikiko den eraikuntza berri hori merkartegi bat martxan jartzeko, hor daukagu ere lantegi batuarekin eta Aldundiarekin sinatutako hitzarmenaren emaitza bezala digitalizatzeko zentro berri hori Andramarin, eta hor daukagu ere Getxon txoki berri eta Romo kulturetzea. Denok kontzientea garelako kultura ere nolabait traktore ekonomikoa dela gaur egunean, hori inork ez du zalantzan jarri, eta ez bakarrik hori, urrengo hile honetan edo urrengo hilean jarraituko dugu ekimen berriak aurkezten, eta ekimen importanteak aurkezten. Argi dekogulako nahi dugula sustapen ekonomikoa, herriko sustapen ekonomikoa bultzatu. Eta ari garela lan egiten eta jarraituko dugu esparru horretan lan egiten. Eta hori da gure konpromisoa eta hortan arituko gara dudarik gabe, ezta? Lehen, labur bituko bideazu mesedez, emaitzak onak izan direla komentatu duzu eta datuak eman dituzu, ekimen honi buruz. Zer nolako datuak izan dira? Bai, emaitzak onak dira, hori argi eta garbi Aitorrek ere adierazi du.
Hala ere, nik uste dut ere ikusi behar dugula, argazki orokorra ikusi behar dugula. Getxoko langabezia, bai erkidego autonomikoaren eta bai Bizkaiko herrialde historikoaren parametroetatik bera dagoen langabezi tasa daukago, hain zuzen ere Bizkaia kontutan harturik non gauden izango dizut, 2 puntu Euskal Erkidego autonomotik bera gaude eta Bizkaiko herrialde historikoaren inportea edo parametra kontutan harturik 3 puntu beti gaude. Beraz, langabezia Getxon 10,8 batetan kokatzen da, eta beraz, diru-laguntzaren bitartez, emaitzak onak dira, baina arazoa oraindik hor dago, eta hori ez dugu ukatu behar. Baina nik uste dut aitzindarik izan garela, sartu garela esparru berri batetan eta emaitzak onak direla. Hain zuzen ere, 83 getxostar langabezian zeuden getxostar kontratu bat edukiko dute 2010 urte honi aurre egiteko, horietatik 85 bat, 185 bat, 6 hilabeteko kontratu edukiko dute gutxienez. Beste aldetik, nolanahi jardunaldi osoko kontratuak izango dira, 80 batetan, eta beste aldetik, nik ez dut azpimarratu behar dela, diru-laguntza oinarri hauetan argi eta garbi nolabait lehentasun eman geniola normalean merkatuan sartzeko arazoak dituzten kolektiboi, hain zuzen ere 55 urtetik gorako pertsonak eta emakumeak, eta diru-laguntzek edo kontratuen kopuru guztiko 74 bat kolektibo horiekin okupatuak izan dira, hain zuzen ere 53 pertsona kontratatuak izan dira diru-laguntza hauekin. Eta azkenean ere azpimarratzea, 58 enpresak jasoko dituzte diru-laguntza hauek, eta enpresa hauen barruan ere merkatariak ere badaude, eta beste enpresa mota batzuk, baina azken batean ere enpresei nolabait bultzaka bat ematen diogu egoera zail honi aurre egiteko aukerak pixkat ere zabalduz.